Es que van los dos. Xabi Barrionat Begoña superinolat zaude. Gabin intazia Xabi, urretxu arra da Begoña, 57 eta 50 urte, txalo bero bat. Thank you.
berrogeita iru eta berrogeita laburte dituzte, animo, Arantxa Salaberria eta Ricardo Lizarralderi. Garaikorra hauentzat ere. Maila hontako laugarren bikotea parte hartzen, sari hauek ezpaikera selkatutako ordenan ematen ari, Arantxa Salaberria eta Ricardo Lizarralde, Urretxu eta Legazpikoak, berrogeita iru eta berrogeita laburte. Garaiko Urbana Etxerako. Eta parte hartzen azkenak errenteriarrak izan dira. Eta hori, bai, txistulariak prestatuko dira, trikitilariak ere bai, zorionak jaso, argazki ofiziala, ez da, argazkirik dantzan ateako diete hauei, garaikurra falta zaio oraindik. Ia, joiez betxalo bat berriro. Hoi, bai argazkia. Ba, gogo, nuka nahi, nire, gogo, nire, gogo,